Gorputzak beti baimena du, ohartuko aiz beharrezkoak garela. Haserre naiz ireginez bainauzu maitatzen, elkar ulertzeko arazoak. Nor esango dik, gorputza nola erabili. Ikasi beharra dugu elkarrekin, eriotzatik aldetzen. Garpotz markaitazu gorputz, animali egoskorra garelako, elikagaitzazu. Nork esango dik, gorputza nola erabili. Bakoitza bere atalak zaindu beharra izango dut, eriotzatik aldetzen.
kezkatzen zaitxu. Zerbait izango alduzu arren, inori minik eman gabe.